Zinemaldi honetan lau pelikulatan parte hartzen dut. Hirutan paper nagusia daukat eta beste batean hori, repartokoa da. Lasa eta Zabalarena da hain zuzen ere, repartokoa daukadan honetan. Eta ni izango nintzake Lasa eta Zabalaren laguna. Kotxea uzten diena, gertakari hori, latz hori gertatu baino lehen, kotxea utzi ziena, beraien lagun bat. Gero, Los tontos y los estúpidos pelikulan, zuzendariak, Roberto Castonek, erribitzen du, bere metaforikoki edo mundua, hori, euskaraz itzultzea oso zaila da, baina, erdiak tonto liateke eta beste erdiak estupidoak edo. Denok hankasartzek izaten ditugu, eta, baina batzuk esperantza omen dute, tontoak, eta besteak, estupidoak edo, esperantzi gabeko hankasartzen dituzten horitakoa dira, ez? Sentitzen dut. Ez dugu gozeriterik. Eta nien zuzen ere, estupidoen burua naiz, familia tradizional baten burua, edo, zango genuke ez. Alderdirik jarri gabe eta deno dauzkagu referenteak. Herri honetan eta herri guztietan. Familia tradizional baten burua. Komedia da. Negoziador pelikula, denok jakingo duzuenez, intxuenek jakingo duzuenez, estatu sozialista eta etaren arteko negoziaketan oinarrituta dago. Hain zuzen ere, estatuaren aldetik, Jesus Egiguren politikoak parte hartu zuen negoziaketa horretan, ez? Gero badu beste bi personai, eta haren aldekoak, eta lehenengo zatian nire personaiak negoziaketa aurrera eramaten duena, eta gero bigarrena Carlos Aretesek egiten duena bigarren zatian. Nire zatian, nire personaiak posibilista da bera, eta alde egongo litzake, negoziaketa horren alde egongo litzake, eta bigarren zatian traba gehiago jartzen ditu Carlos Aretesen personaiak. Eta, deno ahotan daude referenteak garai hartan, Egigurenek negoziatu zuen Josu Ternerarekin, nik referente hori hartuko nuke, naiz eta zer ikusi gutxi daukan benetazko personaiarekin. Azkenik, Loreak, pelikula zoragarria, sail ofizialean dagoena. Nire personaia hor, personai nagusia da, naiz eta nik gainetik nik beste hiru emakumeen personaia jarriko nituzkez inongo zalantzarik gabe, eta ikusiko duzu zergatik. Jarriko nituzke gainetikan, ez? Itziar aizpuruak, itziar ituñok eta Nagore Aranburuk maixutasun handiarekin aurrera ateratzen dituzten personajeak, ez? Hiru emakume hauek, beste nire personaiaren gertakizun batekin edo sufrimendu baten sartzen dira, nire personaiare sortarazten die sufrimendu handi bat. Loreak du izena pelikula, eta askoz gehiago ezin dezaket esan. Suspensean utzikoet, baina esan dezaket pelikula benetan zoragarria dela.